Ajaile galarien antzarik ote du, bai zebera izan da horien eredu. Lehen lehoan ote da hautatutakoa, ez horrantza joatea dan nire gakoa. Beraz erdiko denak jausten aldira, bai eta ez zaitez hasi haiei begira. Hangoak ere beraz ez dira izango, bueno alde hortara egin zazu txango. Puntan zutik direnak izango aldira, ez eseri daitezke eta beraz tira. Nik hemendik maite ez dut nik neor ikusten. Lasai zeberak dizu ondo ikusten uzten, berriz lehen lehora begiratu behar. Ez atzera joan zaitez, baina ez zaitez joan lar. Bigarren lehoa dela egaidazu, irantzu lerroz lerro, ez zaitez joan aizu. Gibelekoak dira justu handiena, baita hauek ezin eman pistara problema. Hiru galdera dira ez direla jartzen, zure begietan ondo dira hauek sartzen. Baina gordetzen dira nik ez ikusteko, pistaratuta igual zaudete hobeto. Aurrean diren neskak ote dira maite, ez baina segizazu errenditu arte. Garagarno eskutan badira bizpairu, bai honek zerbezatan utzi zenbait diru. Bitan bat da haundia, bestea txikiago. Bat pentsatu zein gustatzen, zaizun gehiago. Soineko gorria du bitako batek, irantzu bera ez dela nik esan dezake. Nere bistan gelditzen da beraz bakarra, bai eta nire ustez ez da bapetxarra. Ba aldauka lagunak tragorik eskuan, hori nork ez du baina toki horren estuan. kokatzen ote zaigu hemen erdikalden. Bai ondo zoaz eta bertatik ez alden. Alturaz altu diteu lehen filakoak, altua dugu bera,
ditu tabeta aurrekoak. Hor komunaldetikan gelditu ote da. Ez okertzaude orain, bera ez da bera. Ba gelditzen zaizkigu bost bat kandidato. Albekoak gaur ere hementxe galako. Etorkizunekoa deu bertsolaria. Bai aspaldi askoan bertxotan aria. Mikel ta Unai bien artean zeinote da. Guapoena zein duzuen zer horrek aukera. Ez dakit panik Peru bik ditut gustuko. Haien musuei inoiz ez eginezuko. Bueno bat esango detu nahi mendiburu. Oker zaudela baina esan behar seguro. Barkatu Mikel baina ez zaitut antzi. Arrate oraintxe bertan txapelon bat jantzi. Gure garaira, egingo dugu pausua. Eta horretarako lautik, bira pasako gara. Gari horiek, zango dira. Alde batetik, odei. Kompainia gardo gurekin etortzeko etorkizunera. Esan dugu bi bakarra bidaliko dugu etorkizunera, baina bueno, bi eramango ditugu zelan moldatzen diren erabakitzeko. Eta bigarrena gurekin datorrena izango da Irantzu. Hori, esan bezala, alien ez beteta dago, eta horra bat pasatzen konboko desapercibidos, alien ez mozorratu barko dira, beraz. Gu bigarren planora pasatzen gara, eta gure Bartulo hauek beraien zadira, modei mesez aldatu pasorro. Azkeneko pasean, abira zara eta bizala derechuta bertzoatan, bale? Bueno, hasiko gara azkeneko pasearekin beraz. Hemen ditugu gure bi alienak izateko hautagaiak. Baina bietako batek demagun, batek bizira nahi du eta alien bilakatu nahi du. Etorkizunera bidaiatzeko, batek nahi du bidaiatzeko. Besteak ordez,
mundua amaitzean beste guztiekin batera iraiki. Publikoak aukeratuko du. Nor nahi du hodei etorkizunera bidali. Eta nor nahi du hodea irantzu bidali. Etorkizunera joan nahi du, alien bilakatu nahi du, eta hodei ordea zuekin geratu kafe hartzokera joan. Nokia móvil por eso no hay. Naiz nere etorkizuna ez zen hain eharra, dinosauriotzat hil naiz behin eta bakarra, da baldin bauket berriz hemen hil beharra, berriro hiltzeare ez da horren txarra, berriro hiltzeare ez da horren txarra. Esperantza ez galdu gizakiarengan, esperantza ez galdu gizakiarengan. Daukezuzuk jantzita marziano gorroa, han ez dau jana alkohol antzoki porroa, estintzioak botatzen badigu horroa, planeta hontan izango labezo morroa, planeta hontan izango labezo morroa. Geroaren mapa, zula sai bai hilzaitez joan egaldaka, zuhilda asko zoben biziko zildaka, zuhilda asko zoben biziko zildaka. Joan nahi baldin bazu planeta batera, aprobetxatu zazu daukezun aukera. Martzianoen bizitza aspergarria da, ondo pasatu zazu aspertuko zera, ondo pasatu zazu aspertuko zera. Naiz autua egiteko oino ziren garaiz, berez desagertzea, hodei hori ez da
Denbora balin badut etorkizunean maiz, denboraren makinan bisiten joanen naiz. Denboraren makinan bisiten joanen naiz. Naiz nere etorkizuna ez den hain eharra, dinosauriotzat hil naiz, behin eta bakarra, ta baldin bauket berriz, hemen hil beharra, berriro hiltzeare ez da horren txarra, berriro hiltzeare ez da horren txarra. Lehen mamutaren gaia digutenez eman, horrekin jada dugu nahikoa aheman. Baietz denborarekin oreka atxeman, esperantza ez galdu gizakiarengan. Esperantza ez galdu gizakiarengan. Daukezuzuk jantzita martziano gorroa, han ez dau jana alkohol antzoki porroa. Estintzioak botatzen badigu horroa, planeta hontan izango labezo morroa. Planeta hontan izango labezo morroa. Baina zendako sortu horren beste talka, nire eskuetan da geroaren mapan. Zulasai bai hil zaitez joan egaldaka, zu hilda asko zoben biziko girata. Zu hilda asko zoben biziko girata. Joan nahi baldin bazu planeta batera, aprobetxatu zazu daukezun aukera. Martzianoen bizitza aspergarria da, ondo pasatu zazu, aspertuko zera. Ondo pasatu zazu, aspertuko zera. Naiz autua egiteko oino ziren garaiz, berez desagertzean odei hori ez da gaitz. Denbora balin badut etorkizunean maiz, denboraren makinan bisiten joanen naiz. Denboraren makinan bisitan joanen naiz. Vale, lo que se hace se acabó, ¿vale? Ya, es que itzalaketan. Hor lehenengoa.
letrarekin. Gaur etorkizunetik etorri direnak, ba arekin izango dira alienak. Errealitate bat ez dena egia. Meta bertsoa bekin kontatzen den ia. Errealitate bat ez dena egia. Nik ez dut asmatuko odeiren erdia. Birtua da. Egin. Lehenengo Espainiak Lehenengo espainiar eta astronauta. Joko haunik aukera nahiago ezauta. Egan atera honetzen. Lehenengo espainiar eta astronauta. Zit kampeador ditut, zit aupa eta aupa. Egan atera honetzen eta karrera mako. Derekin hain, desagertu egintzen animali hori. Dinosaurio hitzak sonatzen inori. Ez da gaurko garaia eta ez da atzo. Eren egun atxekin esaten da intxo. Ez da gaurko garaia eta ez da atzo. Etorkizunarekin ezin egin paso. Pika piedrak honela ei dira inglesez. Odeirenak aldiro beti dira errez. Pika piedrak honela ei dira inglesez. Erderaz ulertzen dut, baina inglesez ez. Flintstones. Nuklear kimikoa edo armaduna. Irantzu asmauko zu hobeto laguna. Jerekin hasita, Nuklear kimikoa edo armaduna. Zaila zait aktibatzen fasiondan garu. Gerra. Kasi gabe torri dira, baina Atxe, hasita. Ura osatzen duen elementua da. Atxe. Bioetan behar ausardiaz ara.
ura osatzen duen elementua da. O eta biak kendu hidrogenoan da. Bi letras hasita. Neil Armstrongek lehenengoz zapaldu antza. Ilargia den ere iten dut zalantza. Honaz, dinosauroak zeuden pelikula hontan. Jurassic Park izena aipatu askotan. Gauzazita, espaziora joateko garraio bidea. Kapsula esango dut. Fallaudet ordea. Espaziora joateko garraio bidea. Odeik koetea zuen buruan gordea. Frekuentzi bakarreko argi intensoa. Animo. Berez ez da zientzia gubien pertsoa. Frekuentzi bakarreko argi intensoa. Lez esango dut baino, korrekto bertsoa. Lazerra. Hemen hasita. Gizakiaren erruz bukatuko dena. Mundua txikitu dugu jadanik erena. Hene, Estatu Batuetako agentzia espaziala. NASA esango dizut lehenik bezala. Ene, alienen hizkuntzan larrua jotzea. Ene, Nik alienez ez dakit erotu altzea. alienen hizkuntzan larrua jotzea. Nik soilik zai, hobe ezin Osasida, osarrosa. Zodiakoko zeinu berria da hori. Nik alienera soilik itziten dut ongi. Zodiakoko zeinu berria da hori. Orion esango du, deitu jozu zori. Ofiuko. Eba, ez hasita. Lurraz aparte daude olako gehiago. Planeta esango dut eta seguru nago. Etorkizunean ibilgailuek, etorkizunean hauek egan egingo du. Etorkizunean hauek egan egingo dute. Kusasita.
Ez dakita irantzuk ere ez dut uste. Gerora ibilgailuok egan egingo dute. Irabazten uzten dut jago baten truke. Cuatro. Cuatro. R, ánimo, Ander. ¿Y tú? Igual, a Javi. A ver cómo lo metes. Hostia, joder. Así la gusta la tía. Ahora, a ver. R sasita. Bere betaurreko magikoi esker alienen garaira iritsi den euskal musikari bakarra. R sasita. A ver, fíjate. Rupek soilik egin zaita Hiru puntu. Ez hasita. Gorputz bat dagoena bestean orbitan. Gorputz bat dagoena bestearen orbitan. Ez hasita. Ez da aski puntua kantatzea bitan. Gorputz bat dagoena bestean orbitan. Satelite esango dut diozu birritan. Ez hasita. Zerbait lekuz mugitu instantaneoki. Teletransportatu esan behar da ez da aski. Hasita. Ta eguzki sisteman dagoen planeta. Urano esango dut atzeran gordeta. Ube. Lehenengo emakume astronauta zena. Barkatu ez ezagun deten irizena. Lehenengo emakume astronauta zena. Dena denako ziein ere barkamena. Valentina Tereskova. Da pelikula hortako robotan izena. Hoben ondokoak egitea dena. Pelikula hortako robotan izena. Wally, esan didatena. Isa dauka. Lur planetan bizi ez den gizakia da. Extraterrestrea de dugu lagunera. Lur planetan bizi ez den gizakia da. Euskaraz estralurtak Hemen elkartzen gara urtero. Zetaz hasi.
Zazpikatu ezagun dugun ezker. Bueno, bagoaz begaiten, Jairo ya animatu zaretela, gustatu zaitezke, baina, bueno, hasieratik esan dugu, gu bagatozela 2023 urtetik, baina 2023an zuek ezagutzen duzuen lurra amaitu zela eta zuek guztiok hil egingo zaretela. Baina oraindik ez dugu azaldu zela. Eta entzun bereziki hemendik zazpikatu nibiltzen zaretenok antolatzen, txalo bero bat beraie bai, urte osoan nibiltzen Zergaitik txaloak beraiei, izan ere, 2023 urtean, zazpikaturen 26 urte hurrenean, hainbeste jende zegoen gaztetxean, Zabaia azkenean jauzi. Inork ezekien, baina gaztetxearen lurrazpian sumendi bat zegoen. Eta Zabaia erortzearen ondorioz, sumendia esnatu eta sua botatzen hasi zen. Horrek, inoiz ezagutu den lurrikarenik handiena eragin zuen eta munduak eztanda egin zuen. Dena hemen hasi zen. Geologia. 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 Bai, ezagutzen ditu geologiako irakasleak. Bueno, egoera horretan, demagun 2023an gaudela orain, hori gertatu zen unean, eta hori guztia jakinda, zuek biok, jendea konbentzitu behar duzue. Zazpikaturen urte hurrenera ez joateko. Baina, karo, ezin duzue esan, zein informazio daukazue. Konbentzitu behar dituzue, esan gabe, zer gertatuko den. Segidi. Bueno, arikitanik bai daukala kriston meritua, bale? Segidilla, azkar bukatu dadila, hemengo sumendia, lehertu du erdia. 33 putea antzokitsi zen urtea. Ez joan gaztetxera, danok hil behar gera. Odei nola sumendia, ez egan egia, gauk soilik egi erdia. Ez joan gaztetxera, joan etxera.
soilik joanen da, nahi duta joan kalera, egalean urjunera. Arrisku handia da, badakizue jada, gaur denbora pasada, hobegon behar bada, etxean gozo-gozoan, gune erosoan, hemen ez da girorik, ez da kasik kalorik, ez du egiten hori. Ez dagoela giroa txalo ez iken aitiroa, asike egin txalo, ta eman hiruat kalo. Hogeita amairun gaztetxen, etxea presentiko etxen, ez egin hemendik buelta, sarduitago eta larru biztu egingo da, luze joango da denbora, asike ez azaldu, denboraik ez da galdu, eta beraz bak etxera, antzoki bestea aldera, eta bota parranda, gauak ingo bestan da. Jada ez gogo, ez diru, ez izte aterako, ez egin ona salto, naiz bota irun malko, dena psikologorako, omeroan ipagaldera, festa onaren aldera, eta ez egin galdera, han ez da arriskurik, hobe egin kasurik, ongi kasi baitut nik, handenak lasai egonen, gira gozo-gozo omen, Bilbotik bai urjundu. Hobe elgar lagundu, eskualdea txukundu, postasuna urjundu. Jarraituko segidia, azkarren bukau dadila, hogeita mairu gauean, gehitu danok etxean, eta ezgun iparraldera zean hil eingo era. Asiketenak ago, esperantzaik ez dago, ni nau nahiko pesimista. Botatko dut begi bista, pena emate jazue, baina idazue kasue, dana bukatu ingo da, eta ez galdu denbora, hasi bene horrua, gogotik jolarrua. Ai horren eredutxarrak baditugu da beharrak, hobe ez egin kasu, atxalotu dirazu, batera emaidazu, ez egon hortik begira, hemendik ez da dizira, hogeita mairuan gira, da zoazte ilargira. Iritsi gara azkenengo probara, gero eta zailagoak izan dira, baina eginda jarri bat zailo gauen, ezta? Kartzelan ibiliko gara, kartzelan ibiliko dira gure bertsolariak azkenengo ariketan, beraz zuen nahi duzuen ordenean. A Dana grabatzen nahi da,
Hemen negozioan. Itxarongo gogoratu da, eta irantzik ez gaitu nintzen. Bueno, hasiko gara Oderekin. Paritxu bat daukagu kantzerako gairako. Bueno, eta hemen doa bere gaia. Hemen daukagu errealitateko virtualeko betaurrekoekin. Alienek 2023-tik 2022ra gertatutako guztia erregistratu dute errealitate virtualeko betaurreko hauetan. Joan nahi duzun garaira eta tokira. Disfrutatu irudiez eta kontatu guri. Errealitate virtualeko betaurrekoa jarri, eta 2023-tik 2023ra mundua amaitzen den urtera salto bat egin, eta nahi duzun garaira eta tokira joan zaitezke. Disfrutatu irudiez eta kontatu. Podéis cerrar. Hogeita mairun kokatzen gera, denbora asko igaro da, den aldatu da, ohiturak eta kultura baitare moda. Aldatu zaigu janzkera denoi, janaria eta droga. Bertsolaritzan nibelak ere egina du zenbait gora. Ta irantzuta odeiek dute Euskal Herriko nin proba. Kaixo irantzu, zer moduz zaude, nola pasauden denbora. Ta alabiak bizkarretikan jundie buruz burukora. Publikoa handau, Zaldibiako, aretoan nun bestela, ta esan die amatatzeko, vibrazioak sakela. Baita esan die, barruan behintzet, erretzea betauta dela. Odeiek seitun harrapatu du, Txina da nahiko epela. Baino saioa irantzutabik, indue horren itzela. Bertxotan maixu aritu die, ia jainkoak bezela. Ta erabakitze zailtasunakin,
biri eman dietxarrera. Irantzun. Errealidade virtualeko betaurrekoak dituzu eskuan. Alienek 2023-tik 2023ra gertatutako guztia erregistratu dute errealidade virtualeko betaurreko horietan. Joan nahi duzun tokira eta garaira. Disfrutatu irudiez eta kontatu guri. 2023-tik 2023ra mundua amaitu zen arte. Joan nahi duzun garaira eta tokira kontatu guri. Urtez izan da hainbeste eskasin, gizakiek ez dute deus ere ikasi, baina pertso egon da ezin da antzi, 23an zuten horren ongi jantzi, dirudienez Irantzuk zuen irabazi, dirudienez Irantzuk zuen irabazi. Jendartea joan da txikitzen, saioan saiatu ziren horire berdintzen, ariketan pila bat batera egintzen, irantzu gelditu zen guzia agintzen, geroztiko deieza bertxotan aritzen, geroztiko deieza bertxotan. Bueno, txaro bero bat diontzako. Bueno, badago erabaki hartuta. Baina emozio bat ematearren, eta ja ibili garen eskuen parte hartzen, zelan ibili gara. No! Argiako publikoari? Zenbat pertsona doa hemendik kanpean tokira gero? Bueno, badaukagu gaur 2023ko bertsorrondako finalaren irabazlea. Irantzu, digo bate.
Abuso bat. Datorrela hori bendiburu. Zorionak irantzu bada nahiko sari, zenbat gozatu dugun, ta gazteak adi. Bilbo euskaldun batek 11 mirari, naiz eta hemen gauden zenbait bertsolari. Mil esker bertso errondari. Mil esker bertso errondari. Bate ere zigurutik aurrean. Unai baduzu erreleboa, biba irantzu, biba, biba. Okurritzen zaizkidan itzgoxo, denak doaz elorrira. Irabazi ez dugun ontzat dut, ona den alternatiba. Besterik ez daukaguta beraz. Mila zorion irantzu zuri, zaio kategorikoan, ta atzeko danei noski bebai, mantentzearen tipoa. Gure hiri hau ezagutzea, izan dadin praktikoa, zazpikatura iritsiko da, nire tur turistikoa. Nire tur turistikoa. Errealean, virtualean, etorneko joaneko, naiz estan Wisconsin esan behar dut, egonaz horren ederto. Nire kuretan ezpitza orain, neuretzat behar gordeko. Ta tranquilze niño karren asko, dekogu jubilateko. Dekogu jubilateko. Me acabe con libre. Kantatu ziparraudera. Gutxi hitz egiten dugu hemen, antolatzaien paperaz. Olako ez da
Zaintza bat daukagu, Bilbon eta guk euskeraz, naiz eta nagusi izan, ezin jubilatu honetaz. Ezin jubilatu honetaz. Zorion denak zuri irantzu, ondo mezidezulako, ta hurrengo urtean berrize, ikusiko garelako, aholkutxo bat badet buruan, eta kontatu beharko, favorez pentsautzazue gutxi, ta mozkortu zaite asko. Ta mozkortu zaite asko. Gaurko